Eta gaurko solasaldian, pantaiaren bestaldean, daukagu Josu Larrazabal. Josuri zor diogu elkarrizketa luze bat eta sakonagoa, ze Josuren ibilbidea ere azpimarragarria da kirolaren esparruan, bereziki txirrindularitzaren munduan. Eta, gaurko solasaldi honetan, pantaiaren bitartez egingo duguna, gehiago erreparatuko diogu orainari, ze izan dugu duela aste gutxi giroa, laster izango dugu turra, eta Josuk ez du bakarrik prestatzen Trek Segafredoko gizonezkoen taldea, baizik eta emakumezkoena ere hartzen du bere gain. Orduan, Josu, hasiko gara emakumezkoekin, lehenik eta behin azaldu zenolako garrantzia daukan giroak emakumezkoen disiplinan, eta gero azaldu mesedez zenolako emaitzak izan dituzuen aurten. Bueno, bai, emakumezkoen txirrindularitzan ja badira urteak ja turra ez du dela egiten, orduan giroa bihurtu zen, karrera etapetan korritzen den karrera garrantzitsuena, 10 etapa egiten dituzte, konparatzeko, normalean gizonezkoak 21 etapa dauzkate, emakumezkoak 10 giroan kasu honetan, baina errepideari begira oso gogorra ere, Dolomitek edo etapekin, erlojupekoak luzeak, zentzu horretan formatoa oso antzerakoa da, ez? Ematen du hurrengo urterako turra ere berreskuratuko dutela, baina ez dakigu oraindik zenbat etapa izango diren. Orokorrean euren sistema asko hasi da azken urteetan, uste dut UCIk federazioak gauza onak egin dituela zentzu horretan, eta saiatu da karrera handienak bi karrerak, bi aukerak ikitzea, ez? Gizonezkoena eta emakumezkoena. Orduan, Ardenetako klasiketan, orain aurten ere Rube eukiko dugu, turra iten dugunean, eurak daukie la kurs, dala turra bezala, baina da momentuz da egun bakarra. Orduan, karrera handienetan, bultzatu dute, bi karrerak, bi emakumeak eta gizonezkoak egun berdinean ere korritzea, eta nolabait dena elkarrekin jartzea. Horrek egin du, kirola berez askoz ere erakargarriagoa dala, eta telebistako produzioa horren beste kostatzen duen produzio hori, presio kompetitibago batean ateratzea, ez? Orduan, seguramente horren emaitza izan da, talde potentenak, emakumezkoen taldeak ere apurka-apurka martzan jartzen ari diala, ez bakarrik Gutre, Movistar baita, Bisma, FDG, Frantzian, Arkea, baten bat astuko naiz, baina gero eta talde gehiago daukate bi taldeak. Batzutan, estruktura ezberdinak dira, gure kasuan estruktura berdinak dira, prestatzaileak adibidez bi taldeekin lan egiten dugu, ni arduraduna naiz kasu honetan, eta ez ditut guztiak prestatzen, emakumezkoen kasuan bat bakarra prestatzen dut, Helen, eta gizonezkoen kasuan adibidez 6 prestatzen ditut, ez? Orduan, portzentaiak eta ezberdinak dira, gizonezkoetan 27-28 korredore ditugu, hurrengo urtean 30 biko ditugu, emakumeen taldean 13 dira, hurrengo urtean 14 izango dira. Hoiek dira, logistikamente eta estrukturalmente da diferentziak, ez? Treken helburua izan da, Trekentzat oso proiektu garrantzitsua da, eta guztiontzat ere hori oso ondo transmititu indigute, orduan indutena izan da, gizonezkoekin daukagun sistema berdina edo lan egiteko modu berdina emakumeen taldean aplikatu. Orduan, neguko kontzentrazioetan, abenduan urtarrilean elkarrekin gaude, orain adibidez txapelketatan gabiltza, orain Italian, gizonezkoak eta emakumezkoak elkarrekin daudean, hotel berdinean, orduan saiatzen gara dena estruktura berdinarekin egitea. Emaitzei begira, gizonen taldea, baina askoz ere hobe dabiltza, zentzu horretan lehen urtean adibidez irabazi zuten sailkapen mundiala, ez?
taldeen sailkapena irabazi zuten, aurreneko urtean hirugarrenak izan ziren, lehen urtean bigarren urtea zala irabazi zuten, aurten momentuz hirugarrenak dabiltzak sailkapen horretan, eta esateko adibidez gizonezkoen kasuan, tabla erdian gabiltza beti, ez? 7., 9., 10. inguru hortan gabiltza, ez? Konparatzeko potentzial aldetik ere, zein den diferentzia, ez? Rekurso askoz ere gehiago daude sartuta momentuz gizonezkoen taldean, dimensioa ezberdina dalako, baina, erlatibamente, emakumeen taldea askoz ere indartsuagoa da. Eta gizonezkoei dagokionez, duela aste gutxi bukatu zenuten giroa, duela egun batzuk hitz egin genuen Aritzar Berasekin, eta bere kasuan, Bahreinen ezuste handia izan zuten, talde burua galdu zutelako, eta zuek ere, nolabait, arazoak izan dituzue, ez, Txikoneren lesioa dela medio, ezakit horrek nola eragin dizuen zuen planteamenduan eta nola egin dio zuen aurre? Bai, nolabait, gure adibide izan da, Bahreinen guztiz kontrakoa, ez? Eurentzat Mikel galtzea giroa eta berehala oso egoera zaila izan zen, baina berehala Gino Maderrek eta parea bazin zuen, eta gero taldea, dinamika oso on batean sartu zen, eta gero Caruso indun Kristo giro, ez? Gure kasuan ja arazoak giroa hasi baino lehen hasi ziren ja, Nibali entrenatzen erori eta eskumuturra apurtuta, orduan ja horrek egin zuen ja, giroa beste modu batera hasi behar izatea, Txikoneren plana hasiera batean, lasaiago hartu eta etapak bilatzera joatea zen, baina, Nibali hor eukizun arazoarekin eukin da, plan apur bat aldatu genuen, sailkapena egitera hasi zen, oso ondo zebilen, 6., 5. eiteko, ikusi beharko zen, oraindik 17. etapan etzera joan behar izan zen erorketa oso fuerte auki eta gero. Orduan ez dakigu zein izango zen bere azkenengo emaitza, baina egia esan kasu horretan oso ondo zijoan, Bauke bere kasuan problema bere etapak bilatzera joan zen eta ezitzaion bat ere giro hona atera, baina gure giroa oso zehaztuta zijoan, Txikoneren aukeren arabera, eta Txikonetxera joaterakoan, gure giroa erabat bukatu zen, ez? Hori, kirola da, badakigu parte dela, eta guretzat arazo nahiko, importante izan da, ze azkenean korredore importante asko jarri genituen giroan garrantzitsua dalako, ez bakarrik Trekentzat, Segafredorentzat baita, gure sponsor nagusia dalako, eta korredore joiek maiatzean hor sartzea, suposatzen zuen ekaineko karreratan, Dauphiné, Suiza, Belgikan, Oksitanin, korredore gutxiago, maila gutxiagoko korredoreak eukitea. Baina, holako planak egiten dituzu, giroa ondo joateko esperantzagin, eta gero igual ekaina lasaiago egoteko, turra prestatzen. Eta orain, hola joan danean giroa, orain gaude ekainan, nolabait larriago, eta ja presio horrekin, turra ondo hasteko eta turra ondo, albezain ondoen eiteko, ez? Eta, turrari begira, ze fasean, ze prozesu horretan, ze fasean zaudete? Turreko taldea, daukaguz klasiketako korredoreak, Steven eta Pedersen liderrak dianak, eta horrek, Rube azkenean esen egin, baina apirilean klasikak bukatu zirenean, beren atzeden hain zuten, maiatza ia gehiena altitudean pasada turra prestatzen, orain Dauphiné edo Suiza korritu dabe, eta nolabait daramate prestaketa tradizionalago bat, ez? Normalen egiten den turreko programa. Eta, badaramagu talde hori, helburua izango dela, sprintak Pedersenekin egitea, edo iesaldietan sartzea Jasperrekin, edo Pedersenekin baita. Eta gero bestetik dauzkagu Mollema eta Nibali datozela girotik.
Orduan, turra prestatzeko modua, erabat ezberdina da, lehenengo rekuperatu behar da giroko neke guzti hori, eta gero apurka-apurka entrenamendu maila igotzen joan, eta llegatu turrera, forma maksimoan ailegatzea zaila da, girotik zatozelako, baina helburua da, ondo hastea edo minimo batzukin hastea, eta gero egunetik egunera hobera joatea, ez? Atseden hori aprobetxauta. Azkenean, ez dira kotxeak bezala. Ingenieriak ordenagailuak konektatu eta dena parametro guztiak kontrolpean daudena. Azkenean, gorputzak dira, nekea dute, nekea ez da beti modu berdinean errekuperatzen, entrenamenduak ez du beti efektu berdina sortzen, orduan hor gabiltza, ez? Hor da gure lana, gure erronka. Eta zuentzat adibidez, ze emaitza izango litzateke positiboa Tour honetan? Ez dakite, aipatu duzu ez, agian etaparen bat, eskuratzea esprintean edo iesaldi batean, sartzea lasterkarien bat? Lehenengo helburu eta garrantzitsuena etapa bat irabaztea. Hori beste dozerren gainetik. Argi dago, badakigu ez dagoela favoritoa turra irabazteko edo podiuman egoteko, ez litzateke realista izango esatea Nibaliren helburua podiuna dala edo Baukeren helburua podiuna dala, are gehiago girotik etorrita. Orduan, girotik zatozenean, esan bezala, fatigaren gestio hori, fatigaren errekuperazio hori kontrolpean eukitea oso zaila da. Orduan, eurekin ere etapain bila hasiko gara, eta gero igual, Tour erdi partera ikusten dugu, sailkapen nagusia posible dela, zentzu hortan, 5. eta 10. artean egoteko moduan egongo balira, igual helburu bezala jarriko genuke. Baina helburu garrantzitsuena etapa garaipena dudabarik. Mendiko etapetan Nibali, Mollema eta inkluso Kenny Elizonderekin, eta espriketan edo iesaldietan etapa mixtoietan Stuyven, Jasper eta Pedersenekin. Nola biziko duzuzuke Tourra? Normalean Tourrean nire rola da zuzendarien nolabait laguntzaile izatea karreran aurretik joan da. Karreran 20-30 kilometro aurretik noa, gut deitzen dioguna scouting kotxearekin eta scouting karrekin, eta horre egiten duguna da libro de rutan edo ematen diguten liburuan edo ematen diguten informazio horietan ez dauden gauzak abisatzea, haizea dagoen etapetan, eta edo zer gauz, eta askotan adibidez mendiko etapetan, azken aurreko igoeran gelditzen naiz azken bidoia emateko, orduan, nolabait, karreran bitartean zuzendariei apoio hori ematea informazio ekstra lortuta, kronoko etapetan badaukagu prestatzaileak lan gehiago, beroketa protokoloak, ritmo estrategiak, bideoak, kronoa baino lehen kronoiek prestatzeko, eta gero etapak bukatuta gero, analizia, ez? Korredore bakoitzan analizia ikusteko nola joan dan, eta ikusteko nor dabilen bere maila ematen, nor dabilen momentu txarra pasatzen, eta gero horren arabera erabakiak hartu, eta ikusteko nor joan daiteken iesaldian, edo nor hobedan, igual lasaiago hartzea etapa pare bat, apur bat errekuperatzeko, ez? Ikusten dugune, zu da lanpetua izango duzu, agian gehienok oporrak hartzen dugun bitartean, zuri egokituko zaizu landa lan egitea. Edo nola ere, esan bezala, zor dizu elkarrizketa egokiagoa, eta zure esperientzia guztia laburbilduko duena,
baina mila esker gurekin egoteagatik, eta espero dugu emaitza onak eskuratzea Turrean. Hori da, espero dugu giroa baino beto joatea eta egoerari buelta ematea. Eskerrik asko zuei eta hurrengoan egongo gara. Mil esker, Josu. Erate, agur.